Gazte hau Behobia Donostia lasterketara etorri da. Bueltan, Katalunian bozkatzeko asmoa du, baina bada espada. Y claro, como no sé si llegaremos a tiempo en Cataluña, pues lo hemos hecho aquí. Gure asmoa zen oso ekintza simbolikoa egitea, eta batez ere, bai euskaldunak eta bai katalanak hitza har dezaten, pixka bat ere berein espresioa eta egiteko eta bere iritzia emateko bai. Eta nik uste dut ez dakit arazo berdina daukagula euskaldunok eta katalanek. Donostian Kataluniako etxean bozkatzeaz gain, nahi duenak botoaren arrazoiak idatzita uzten ditu. Kataluniako Asamblea Nazionalak Euskadin Gernika foruen enparantza aukeratu du hautesontzia jartzeko. Herri honek askatasuna eta bakea simbolizatzen dituelako. Mezuak etengabe joan etorrian ibili dira, Gernikan egon dira, baina guztia Kataluniara begira, inbidia punto batekin. Bai. Pizkatez kristona, baina bueno, itxaron beharko dugu gure aukerea. Eta itxaroten dauden bitartean gaur Euskaditik euren botoa eman dute.